Egunon, oraingoan derivatuen aplikazioekin jarraituz funtzio derivagarrien teorematan sartuko gea, eta bertan lehenengo teorema Rolleren teorema izango dugu. Izan bedi fx funtzio jarraitu bat, ab tarte itxian, derivagarria dana ab tarte irekian, eta honako hau betetzen duena, hau da fa, berdin fb dana. Orduan, badago gutxienez ab tarteko puntu bat c, non f'c lehenengo derivada puntu hortan 0 den. Bueno, hori horrela izanik, zehetuko naiz, orain arte Rollek esan diguna pixkat azaltzen. Arbatetik esaten digu, izan bedi fx funtzio jarraitu bat abet artean. Hau da, baldintza batzuk ematen dizkigu, baldintza ditan lehenengoa hori izango da. Fx funtzio jarraitua, hau da, jarraitua, abet arte itxian. Beti jarraitutasuna gogoratu tarte itxietan adirazten dala. Vale, bestetik fx, bigarren baldintza, izan beharko du. Derivagarria tarte hortan. Baina, gogoratu derivagarritasuna tarte irekian adierazten dela. Hau da, ab tarte itxia jarraitutasunarako eta irekia derivagarritasunarako. Vale, eta hirugarren baldintza bat jartzen digu Rollek, eta honakoa da, bete egin behar dela, A puntuan eta B puntuan funtziaren balioa berdina izan behar dula. Hau, tarte horren hasieran eta bukaeran funtziaren balioa berdina dela. Bueno, Rollek esaten duena da, hiru baldintza horiek betetzen badira, eta bakarrik hirurak betetzen badira, orduan, existitzen dela C puntu bat tarte horren barrukoa, AB tartekoa, zeinetarako derivada puntu hortan 0 den. Vale. Oban, teorematan beti izango dugu baldintza batzuk eta baldintza horiek betetzen badira, orduan zerbait gertatzen da. Ados. Bueno, berez, zer esan nahi du kasu hontan Rolleren teoremak. Bueno, saiatuko naiz grafikatzen eskatzen duena. Berez esaten digu funtzio bat daukagula AB tartean eta bi puntu horietan ezagutu egiten dugu funtzioak duen balioa. Eta gainea, bi puntu horietan funtzioaren balio hori berdina da. Hau da, nolabait esateko, altuera berdinean daude. FA eta FB berdinak dira. Bueno, horrek esan nahi duena da, funtzio hori daukagula, hemendik hasita, puntu honetatik hasita, eta puntu honetan bukatzeko, edozein bide hartzen dugula, azkenean beti igoraka jute balin bagea, beraka jetxi beharko dugu. Ordun nun baiten, tarte horren barruan, izango da puntu bat, eta puntu horrei ze dituko digu, non lehenengo deriva da, puntu hortan 0 den. Hau da, non puntu hortan zuzen ukitzailearen malda 0 den. Edo beste modu batetan esateko, puntu hortan zuzen ukitzailea horizontala da. Gara argi dago, leku batetik aste baldin bagea eta bukaeran leku berdinera iritsi baldin behar baldin badugu, gorak aste baldin bagea nonbaiten jetxe egin beharko du, hau da maksimo bat izango dugu bidean. Eta beraka ute baldin bagea, hilo egin beharko du, hau da minimo bat izango genuke. Dena den, kontutan izan Rollek esaten duena da gutxienez puntu bat dagoela. Hau da, izan daiteke, gora eta bera egitea, eta bat baino gehiago, mutur erlatibo bat baino gehiago azaltzea. Beraz, Rollek esaten duena, labur bilduz. Funtzio hori jarraitua baldin bada tarte hortan eta derivagarria baldin bada tarte hortan, hau da saltorik ez baldin badauke, eta hasieran eta bukaeran balio berdina hartze baldin badu, orduan erdian gutxienez mutur erlatibo bat izango duela.